Ikastola osatzen dugun hezkuntza komunitateak ere badu ordezkaritza Eusko Jaurlaritzan. Beraz, mila esker gugana etortzeagatik, Mendoza anderea. Zurea da hitza. Ongi etorri Gipuzkoako ikastolen jai handira. Kilometroak. Aurtengoan, Azpeitiko ikastola ikasberri kooperatiban. Aurtengoan, Euskilorearen babesean. Izpi argituz gure ikastola eta ingurunea. Ia mende erdia bada, Gipuzkoako ikastolen jaia ospatzen hasi ginela. 57 urte hain zuzen. Aurtengo kilometroen urtean, abiatu dugun bidea jarraitzea da gure desioa. Horretik nik orte dugun nago, egune borobileatako gala. Gakuek, ospakizun eta aldarrikan bete egune da. Eta espero dut baita ere laguntziez, euskenen betik pausutxoak gehiago emateko. Aniztasuna dela, gaurkoan iparra, erakusteko ez da aitzakia txarra. Euskaraz apozte guztion gana. Euskaraz kontatu kantatzen dizkiguzue guztiontzat diren istorioak. Inor ere atzean utzi gabe, aniztasuna maitatuz. Irria oparitzen duzue guztiontzat. Irriaren hizkuntza delako bihotzarena, buruarena eta eskuarena. Ekinean, ekin etengabean, Euskal Herriko txoko guztietara iritsi da zuen mezua. Kuadrilla dena elkartu gara eta goaz herriko kaletan. Osatu egitezu, Baina eta orain, zatozte gurekin honean. Epo, itai, epo, itu, kuadrilla dena elkartu gara eta goaz herriko kaletan. Pase!
kilometroen elkarteko lehendakarile. Ale batera eta bestera. Ikasberri ikastolako ordezkari moduan, alaitz hartu lekukoa, gure bide lagun eta zaintzaile indartsua lekukoa. Lehenik eta behin eskerrak eman ikasberri ikastolari, azkenengo hilabete eta astietan laguntza eske eta gomendio eske jungeranean, laguntzeko pres baino, bazirudien laguntzeko desiatzen zaudela, ez? 29 urte eta gero, pasan garaia, lehen entzun dozuek Azpeitin laugarren aldiz antolatzen duzuena, gure bigarrena izango da. Kilometroetan anoikoa dian helburuak, herrigintza, euskera, gure kasuan barne komunitatea ere sendotzen ikastolakoa. Ganean, goen atxo. 3. Aitana, no sé. Aukera laiteko taula da. Ez dirua edo txartela. Txartela bebai, Leo, torri. Leo, ez dira. Azeri guztan, lagundu ordezkari susmagarriak aurkitzen. Pakiles, bai, zaindu perimetroa, ez dadila inor hemendik atera. Inorren ez? Ekin gogu! Ea nor du susmagarria aurkitzen.
Hemen mikro bat falta zaie, txaroi. Etorri zuek honea, eta hau partekatuko duzue. Venga, hori da. Bale? Eta zuge bai. Zu hemen. Zatituko nuke zure useinaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke egoteko hitzordua. Zenbat aldiz matuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Beste bat
zen. Laguntzea zara txikitara.